Aurreko astean, koronavirusaren konfinamendu bete-betean, ekimen bat atera zen sare sozialetan material sanitarioa sortzeko. Nola? Irudeko inprimagailuaren bidez. Telegram aplikazioaren bidez, Gipuzkoako kanalean, hainbat pertsonak antolatu dute bisierak inprimitzeko eta banatzeko ospitaleen artean. Bisiera nola montatzen den esplikatuko dizuet. Horretarako behar ditugu enkuadernatzeko plastikozko film transparente hauek, izan behar dira PVC-eskoak. PVC-eskoak diren jakiteko, lixiba bota eta ez baldin badira horitzen, esan dute PVC-eskoak direla. Bai, orduan, garrantzitsua, jarri behar dituzute zulagailuak A6 neurrian. Comunidad Maker de Euskadi kontra el coronavirusaren web orrialdean aurki ditzakezu fitxategiak deskargatzeko, baita nola egin banaketa ere. Arizmendiko oinarrizko lanbide hastapenak ere parte hartu nahi du ekimen honetan. Hori dela eta gure irudeko inprimagailuak lanean jarri ditugu.